Bikote, zuek noiztik zarete gurpilen gaineko nomadak? Ni 2005-etik urte hortan utzi genituen lanak, hemen geneukan etxe bizitza saldu, eta geroztik gabiltza munduan bueltaka. Bai. Garai artean nahi genuen ez bakarrik bidaiatu bosek, eta toki baten bizitzen geratu, bertoko bizi modua hobeto ezagutzeko. Orduan, ONG baten bidez bilatu genuen lana Zimbabuen, eskola baten, nintzen irakasle eta ana idazkaria, eta geneukan Land Rover bat. Orduan, eskatu genuen baimena, ONG-eri, joateko ez abioiz baizik eta Land Roverran. Eta orduan, Land Roverrarekin gidatu genuen hemendik Hego Afrikara, Zimbabuera, han ginen bizitzen ia 2 urte, eta gero, bueltako bidea egin genuen bai Land Roverran. Hego Afrikatik, Zimbabuetik, onaino. Hori zen gure lehenengo bidaia handia. Ona bueltatu eta sentitzen ginen marzianoak bezala. Etorri zarela beste mundu batera. Hase ginen horrela bizitzen, nomada bezala, eta lehenengo 3 urtetan ni agobiatu nintzen pentsatzen, ez naiz berriro lanera egongo, ez naiz inoiz berriro hango bizitza, eta orduan bueltatu ginen. Eta egon ginen hilabete batzuk hemen, berriro lanean 2008an, lan eszedentzia eskatzeko, etorkizunerako zer gertatzen bada, bizkarra pizka gordeta eukitzeko. Gero ikusigu ez dela zertako balio ikutzea horrelako ziurtasuna, porque ez genuen bueltatu nahi. Eta konturatu nintzen ez nuela gehiago lan egin nahi, nahi nuela bidaiatu eta ez naiz da mutzen. Furgonetekin, kotxeekin, zenbat ibilgailu erabili dituzue 15 urteetan? Hau da gure 10garrena. 15 urteetan eki du 10 ibilgailu. Batzuk irandu dute gehiago, beste batzuk gutxiago, eta horre gabiltza. Hau izan duzuenen artean onena, erosoena? Bai, porque gure neurrian eginda, eta orduan oso gustora gaudean barruan, karo. Aukera daukagu jateko pistak, mortu asko gustatzen zaigu, Afrika zeharkatzerakoan pista daude lokastuta, eta horrelako batekin ez da inoiz geratzen ataskatuta. Bueno, batxutan geratzen zara ataskatuta, baina, beti daukazu modu bat ateratzeko, eta batez ere, asfaltotik atera eta sartu pistak eta beti herri txikiagoa dira, eta guretzako interesgarriagoa da hori. Erakutsiko dizkiguzue etxe honen sekretuak? Bai. Aurrera. Hau dago eginda gure neurrira ikusi. Ni justo zutik sartzeko modukoa. Horrela dago eginda hau. Eta hemen, furgoneta honetan daukazue etxe batek behar duen guztia? Bai, azteko gara hori, guretzako importantena bada ura, klaro, behar duzu gauza guztietako, eta orduan dakago, ur beroa eta ur hotza, eta gero ur filtratua. Depende zer herrialdean zauden, igual ezin duzu ura hartu kaleti, filtratzen dugu. Eta gero dutxa, hemen ipintzen dugu pera bat, hemen zintzilikatu labentosakin, eta hemen azpian dago dutxa. Hor, zure atzean dagoen leiho hori? Hau da, ziurtasunako leihoa. Emergentziaskoa? Emergentziakoa, hori da, porque batzutan hori, igual parke natural batean animaliak ikusten, eta nahi dugu igual komunara joan, ezin gara kaletik ibili, porque daude lehoiak, orduan, hemen dago pasabide, edo gauean norbaite moskortiren bat etortzen bada. Ies egiteko modua da. Bai, emergentziaskoa. Ez da beti erabiltzeko, baina behar duzunean, ondo da eukitzea. Asorrezen gara guztio bezala. Baina ez daukagu tokia bata eskapatzeko eta jateko beste tokia. Baina, asko beti gaudenez elkarrekin badakigu zer da besteari molestatzen zaiona eta, ez gara horretan sartzen. Niretzako alde txarrak ez dauka, bikoterekin bidaiatzeak. Batez ere biak bidaiare bazait. Baten gauza bada, orduan oso zaila da. Momentu onak elkarrekin disfrutatu eta momentu txarrak gainditzeko oso importantea da norbaitekin egotea eta elkar laguntzea. Ohikoa den etxe batean bizita, berehala botatzen duzue faltan hau?
Adibidez, konfinamentoagatik egon ginen etxe batean, eta pisu batean, eta egunero balkoiti begira, eta begiratzen nondik atera, ezin... Niretzako zen, esaten dena, arresto domiciliario? Pandemiagatik ezin zarete mugitu, baina hurrengo proiektua? Pamir da gure lehenengo... Pamir mendiak. Porque hori inoiz ez gara egon, beti geratu dira bazter batean, eta, bueno, pues hori da... Tayikistan, Kirgistan, Pamir mendiak. Eta horrela noiz arte, Ana? Pues bizitza, osasuna ematen duen arte, bai. Gaina daukagu lagun batzuk, alemanak eta frantsesak, askotan kontinente desberdinetan topatu duguna eta jarraitzen dugu harremana haiekin, eta ikusten dugu batzuk, ezagutu gunean zeukaten 70 urte baino gehiago, bueno, ikude urte horrela 80, eta jarraitzen dute horrela, ez? Eta esaten dugu, haiek ondo 80 urteken jarraitzen dute, guk osasuntxua bagaude jarraituko dugula. Ez dugu ikusten inoiz etxe batean. Beste pensatzen dugu etorkizuna, beste behikulu, iguale handiago, erosoago, baina beti gurpilak.